Kaixo guztioi, esperimentu hau egiteko erabiliko dugun materiala aurkeztuko dizuet. Plastikozko botila bat erditze moztuta. Lixiba, harriak, area, kotoia, urtzikina, ontzi garden bat eta tanta kontagai. Orain plastikozko botillaren ahoan kotoia jarriko dugu, lehenengo geruza sartu. Gero, kotoiaren gainean arearekin eta harriekin geruzak osatuko ditu. Orain, pixkanaka urzikina isuri eta geruza guztietatik nola igarotzen den ikusiko dugu. Ezaztu behan, ura jasotzeko ontzia jartzea. Esperimentua bukatzeko lixiba tanta batzuk botako dizkiogu bildutako ura. Ikusten duzu zer gertatzen den? Ura garbitu dugu! Oraingo uraren disolbagarritasunaren propietatea frogatuko dugu. Ura disolbagarritasunaren propietatea dauka. Hau da, beste sustantzia batzuekin nahasteko gai. Berez, koloru usain eta zaporerik ez du, baina beste sustantzia batzuekin nahasterakoan propietate hauek aldatu egiten zaizkio. Esperientzia egiteko material dezente behar ditugu, baina denak gure etxetan hemen aurki ditzakegunak. 4 edalontzi, 4 koilara, kafe hautsa, azukrea, arroza, olioa eta ura. Lehenik, ura 4 edalontzitan botako dugu. Orain, edalontzietan osagaiak botako ditugu. Lehenengoan, olioa. Bigarrenean, arroza. Hirugarrenean, azukrea. Eta laugarrenean, kafea. Kafe hautsa. Edalontzi bakoitzean gertatuko dena aztertuko dugu arretaz. Nahazte batzuetan osagaiak disolbatu dira eta beste batzuetan ez. Ulertu duzue? Kaixo denari, hori aurkeztuko dizugun esperimentu honetan uraren 3 egoerak aztertuko ditugu. Dakizuen bezala, ura 3 egoeretara aurki daiteke solido, likido edo gas. Gure bizitzaren zehar ura likido erara erabiltzen dugunaren egoera desberdinetara aurki daiteke gure inguruan. Esperientzia hau egiteko behar dugun materiala hau. Ontzi garden bat, ur izoztua, lapikoa eta zua. Hasteko ur likidoa izozkailun kasu, eta urak pasaz gero solido bihurtu da. Ur solido hori berotzen jarri dugu, eta likidoa bihurtu da gero. Jarraian, urtutako likido hori berotzen ipiniko dugu.
ura lurruntzen doala konturatuko gara. Hau da, likido egoeratik gas egoerara pasatzen dela. Ikusten duzue? Ikasi dugun bezala, ura 0 gradutan izoztu egiten da, eta 100 gradutan lurruna. Esperientzia honetan frogatu ditugu uraren 3 egoera. Solido, likido eta gas. Sólido, líquido, gas.